Norekin bilatu du akordioa PNVek? PPrekin bilatu du akordioa, eta PPrekin lortu du. Eta zertarako bilatu du akordioa? Bakasu honetan, politika sozialak mosten jarraitzeko. Eta bi elementu horiek dira gure ustez klabe garrantzitsuenak eta kezkagarrienak baita ere, ezta? Jakina den bezala, Alderdi Popularrak eta EAJak akordioa lortu dute Gasteizko udaleko aurrekontuen inguruan, eta bi alderdi horiek akordioa Arabara, Arabako Aldundira eta Bizkaikora edatzea adosten ari dira momentu honetan bertan. Hau da, Bizkaiko aurrekontuen eztabaidaren bezperan Alderdi Popularrarekin kromo trukaketa egingo dute jeltzaleek, eta azken orduan eta oso berandu bada ere, Bizkaian aurrekontuak aurrera ateratzea lortuko du EAJak norekin eta Rajoyren alderdiaren laguntzarekin. Ez da izango edozein presiotara noski, murrizketa antisozialetan Europako erregea den alderdiarekin adostuko dituzteta aurrekontuak. Eta hori bihar bertako plenoan eta zenbakiak ikusterakoan oso agerian geratuko da. Kontrakoa sinestarazi nahi diguten arren, egon badago alternatiba. Eta alternatiba hori eraikitzeko guk Euskal Herria Bildutik gure borondatea erakusten dugu. Personen herri mugimenduen da sindikatuen alde lan egiten duten eragileen ekarpenetan eta lehentasunetan oinarritutako alternatiba egon badagoelako. Euskal Herria Bilduren ustez, aspalditik somatzen genuena baiestatu eginda atzoko akordio honekin, beste arlo batean burutzen ari zela negoziazioa saldu nahi izan digute, baina bai Ortuzarrek eta bai Basagoitik, erreparori gabe onartu dute kromo aldaketa zela negoziatzen ari zirena. Zer ematen dion bakoitzak besteari, besterik ez. Interes partidisten mesedetara eta kasunetan inolaz ere ez bizkaitarron premiei erantzuteko. Gasteizko udaleko akordioa lortu aurretik atzo bertan, kromo aldaketa ukatu egin zuen Ortuzarrek, negoziaketarako denbora luzea hartzen ari zirela argudiatu zuen, baina azkenean guztia eta EAJaren da PPren arteko negoziazioena ikuskizun mediatiko tamalgarri bat baino ez da izan, ezta? Orain ere herritarren egiazko eguneroko arazoei erreparatzen ez dien itun bat geratu da agerian. Murrizketen eta politika sozialen deuseztapenaren aurrekontuak dira eta izango dira EAJak eta PPek eskaintzen dizkigutenak. Lortu duten akordioa ez dalako zerotik sortzen. Azken batean EAJak proposatu duen aurrekontua eskuinekoa da eta beraz eskuineko beste alderdi batek arazorik gabe defendatu dezake. Horren eredu da esate baterako Bizkaiko Foru Aldundian gizarte gaietara bideratzen den dirua aurrekontuaren 138%-a izatea. Gipuzkoan esate baterako 10 puntu gehiagokoa denean, 48%-a. Gizarte eredu bera, gizarte eredu bat partekatzen dute EAJak eta Alderdi Popularrak. Eta hori agerian geratu da aurrekontuen edukien negoziazioan, aritu beharrean, negoziazioen ardatza izan denean, horixe, kromo trukaketa ze terminotan egin. Bizkaitarren beharrak asetzen ez dituen da oinarrizko giza eskubidekiko onartezinak diren murrizketak planteatzen dituzten aurrekontuak dira. Eta bihar hori ikusi egingo da. Porlanaren eta azpiegituren aurrekontuak, horrela da, bai EAJak eta bai PPek proposatuko dizkigutenak. Beraz, Jose Luis Bilbauri antza denez, asteburu honetan bertan Iñigo Urkullu lehendakariak esandako hitzak nahiko berdin zaizkio, gogoratuko duzue Urkulluk, Euskal Herria Bilduren eslogana edo nolabait berea eginez edo esaten zuen pertsonen inguruko politikak lehenetsiko dituela. Ez da hori, presixo, Jose Luis Bilbau bere aurrekontuen bidez erakutsiko duena kontrakoa baizik, porlanaren aurrekontuak izango bai dira. Eta noski, berdin zaie gure ustez, bai Bilbauri, bai Urkulluri, ez dutelako benetan pertsonen inguruko mezu horretan sinisten, eta ez dutelako inoiz ere praktikan jarri, eta bai kontrakoa. Guk esaten duguna da pertsonen aldeko politikak egiteko garaia dela, ez dela momentua porlana eta azpiegituren aldeko proiektuak mantentzeko, eta helburu sozialik gabeko
proiektu berriak martxan jartzeko. Bizkaiak, azken urtean jasan dituen erregulazio espedienteen kopuruaren azkunde itzela hor dago. PNV-ek eta PP-ek kontrolatzen duten Kutxabankek mosten ez dituen etxegabetze kasuen auzia hor dago. Bazterketa sozialaren igoera, ikaragarria, beste inun baino handiagoa Bizkaian, hor dago. EAJ-ak gauzatu dituen politiken datu adierazgarriak ematen dizkigute. Beste politika bat egitea ezinbestekoa da, eta EAJ-ak eta PP-ek proposatzen dizkiguten aurrekontuek ez gara matzate horra, baizik eta amildegira. Egunotan egiaztatu duguna, hau da, botere kuotak direla, banatzen ari direna, eta EAJ-a, bere burua kudeaketaren da akordioaren txapeldun nagusi bezala agertzen den alderdiak, ez daukala benetan akordioetara iristeko edo gestiorako gaitasunik, ez baldin badauka botere kuota nahikorik banatzeko. Horretan oinarritzen baita bere negoziaketarako ahalmen guztia. Eta behin akordioaren bat lortuzkero, murrizketen bidez herritarren eskubideak zapaltzen ari denarekin egingo du, eginduia. Ustelkeria ikuskizun tamalgarria ematen ari den alderdi popularrarekin bat egindu EAJ-ak. Bizkaitarron eskubide sozial eta laboralak oraindik eta gehiago ondoratuz, eta prekarizazio mailan oraindik eta gehiago sakonduz. Madriletik inposatzen dizkiguten murrizketei aurre egiteko zer eta justu inposaketa hoien ardura duen alderdiarekin lortu du ituna José Luis Bilbauk Bizkaiko aurrekonturako. Hori da bere bidea antza denez, eta Euskal Herria Bilduren ustez bide hori okerra da. Beraz, amaitzeko dei zuzena egin nahi dio Euskal Herria Bilduk, Eusko Alderdi Jeltzaleari, joka dezala benetako erantzunkizunez. Eguneroko arazo larriak aintzat izan da, eta hoiei soluzioak bilatuta, eta ez bestelako interesei begiratuta. Premisa hoiekin jokatuzkero, hau da, gizarte ekintzan murriztu beharrean indartu egiten dituen aurrekontuak eta enplegua sortzeko helburua dutena hori aurrera ateratzeko prestutasuna erakutsiko balu, dudarik ez Euskal Herria Bildu elkarlanerako prest egongo da beti. Eta bestela berriz, Alderdi Popularraren bide inposatzaile eta antisozialarekin lerrokatuz gero, aurrez aurre izango dute Euskal Herria Bildu.